Ongi etorriak Txoriene sasoi honean programara, arratsaldeon Zigor. Arratsaldeon Jaione. Bueno, hasi entrenatzen, Gaur Pamplona maiz esan beharko dugu eta. Pamplona. Iruña. Pamplona. Ta hori, a ber, bueno, zure gehiago. Zuzenean. Gaurko gure gonbidatua Maili Etxeberria da, ez dakit gogoratuko duzuen duela hilabetetxo bat edo hemen gurekin izan zela, Instagrameko Begaon egin profilaren edo lako atariaren kudeatzailea da bera, eta nutrizionista ere bai. Eta besteak beste hemen hizketagai batzuk utzi zituen zintzilik, erruduntasunaz, janariarekiko erruduntasuna, hau da zeozejan eta gero errudun sentitzea, eta demonizatzea. Jakin batzuk demonizatuta daudela, ez? Eta hoejan, eta gainera bandik eta errudunago sentitu. Bueno, berak jorratuko ditun gaiek, hoi die, eta guk berari lagunduko diogu zerekin, errezeta batekin. Gogoratu Maili vegana dela. Honekin lotuta, nik prestatu duten errezeta die polboroiak. Horratu, zu Pamplona esango dezu, polboroia jaten zaudela, eta nire lana izango da polboroiak itia. Baina, bueno, horre vegana den horretan, pixka bere alorrera edo bildu behar da, edo eraman behar die polboroiak, eta horretarako ingo deu margarinakein. Ze kasualitatea margarina super demonizatuta daula. Margarina bai, Margarina oso demonizatuta dago, Horrin izan die, gurina edo margarina, eta margarina beti izan da, alde txarrekorantz eraman dena, edo kaltetuta atera dena. Baina, bueno, esan dakoa. Gaur prestatuko ditu polboroiak eta margarinaken guretzako erronka handia, zeren normalean, txerri gantzakin edo ikeia. Bai, azkenen polboroia, mantekadoan, familikoa diaz, mantekado. Baina izaldie bai zuzkik. Ez, hori Bizkaian, mantekaue Bizkaian, katxonda gutxia, Maria Jurrena bakin hundi zuen, mantekaue Bizkaian da, vainilla asko izoskia betiko, hori da mantekaue. Mantekadua, eta gaina txorien barkatu moztea, mantekaue eta mantekaue. Mantekaue, hori da, mantekaue eta mantekaue. Mantekaue, izoskile zena, mantekaue dago zuen, da, vainilla. Izan berda, vainilla asko, Eta, mantekadoak, betiko txerri kantzakin egiten zienak, horrek txorien egin ditu gaina, ez da zen liburu zaharretik aterata, eta uste dut, holako lehen ostegunetan, liburu zaharretatik tiraka, eta egin dituen originalak, eta egiara, dana, txerri kantza, zan. Baina, guk hemen sasi polboroi batzuk ingo ditu, baina, hoxe, ze hiru bertxio ingo ditu. Hiru bertsio egiteko, hiru oinarri hartuko ditu, hiru fruitu lehor, alde batetik almendra, beste batetik urrak eta bestetik intxarra. Zaporek ez berdinek emango dizkigu. Almendrari emango dioguna da limoi eta kanela zaporea, urri emango dioguna da kakao zapore bat, hor pralinez da izango baina, pixkat. Eta gero intxaurrekin ingo deuna da, hola, izaten di erroskos de vino, antzeko zeo zeiten saiatuko, antzeko zeo zer. Hortarako daukegu hemen moskatela, ziropa, eta laranja. Gero ikusiko dugu, baina igual sartuko nioke azukrea. Ikusikoet. Bestela, siropan azukrea, siropa baino pixkat gehiago beste puntu bat. Pentsatzen hau, duden hau ikusikoet. Programa aurra di joan ninen, abertze bururatzen zaiten. Eta gero beste gainontzeko sagaiek alde batetik daukegu irine. Hemen irine dena da txigortu, labean. 160 gradutan jarri du. Eta bertan txigortu ditu 620 gramo edo, zebeti galdu iten da bidean. Zergatik 620? 600 gramoik behar ditu, berreun, bai? Banatu ingo ditu. Dena batea txigortu du eta 200 irbiliko du. Baina hartu nintzen etxen saiakerak itekoan, 600 jarri eta beti eskaz, 20 gramo eskaz, 20 gramo gehitu ingo dizkiogu, 620. Ba, listo. Eta galdera bakarrik, Jaione, hau? Hori gero bonustraka, itxin pixkat. Bale. Gozargarri gisa azukre glasa, eta ez dauke beste inolako misteriorik, izango deuna da. Honako fruitu lehorrak banan birrindu. Zu bitarte hortan banatuko didazu, irina, hor dituzu ontzi, bai. Eta gero osagaia gehitu, nasi, pelotatxo formako batin, honako plastiko filman zabaldu, eta txorixo formatxo bat emango diogu, eta hori ozkailura joango da gutxinez ordu terdiz 2 orduz. Denbora horren ostean, pixka konpaktatuta gango da, eta ingo ditu labanakin moztu. Agroso modo, esaten dena. Zuen nahi baldin baduzue forma superpoliti eman, beti pasta moztaiekin, edo aukera daukezu, baina nik uste bere xarmare badaukela, ez? Polboroi bat berare ez da bestean berdin aterako. Denakin berdin iten da.
Gero, polboroiak laberatzeko edo egosteko 180 gradutan jarriko du eta 15 minututxo nahikoak izango die. Atera, ozen utzi eta gero azukreakin edo pixkat apaindu. Hori, bai? Eta gero Pamplona. Gero Pamplona. Vale. Eta, ordurako pentsatzet Maili hemen izango dela, esan dit ordu erditxo baten edo hemen izango dela, buelta hortan bonus traka. Zein izango den, etxeko margarina ingo dut, iruditzen. Iepa! Bai, Bai. Ze, azkenean, margarina demonizatu askotan izaten da, zer daukan edo nola iten dan eta osaiek. Gehiago hidrogenatuta oten delako. Bai. Batipat horregatik dau oso demonizatuta. Hidrogenoa sartzen zaiolako eta barreta orduan. Etxen badau itxea, zaporea berdin izango den, ez. Badakigun zer sartzen diogun, bai, kalitatea sartu aldiogun, bakoitzan eskura. Orduan hemen gu dauzkeguna da, koko olio bat, kasu hontan usaingabetua edo desodorizado. Hemen 500 gramo iteko da erdie behintzat kokoa, eta gainontzekoa gu nahi deun olioakin. Hemen daukegu oliba olioa, 1 mililitro, hemen daukegu ekilore olioa, eta hemen nahi badiogu sartu, intxaur olio bat, edo bakoitzak, ez dakit, omega sartu nahizkizula, eta gizte sartu nahi duzula. Hori da, baina behintzat portzentaia hori da, erdie kokoa, beste erdie zuen nahi duzen bezala banatu. Eta gero ikusiko duzu prozedura, ze gaineko nasingo ga, beraz, honekin hasiko nahi. Bai? Bikain. Bai, venga. Lana, bada, ero ez da, bai eta ez. Ez. Orduan, errezeta hau egin da txorienen ja ofizialki gabonak hasita daude? Noski. Eta ez, abuztueko loteri esaltzen den bezala, loteri esaltzen alaxia. Baina, ja, ematen du, iritsi behar gara momentu baten urte guztiak gaboneta pasatzen dugula. Urterdie bai behintzat. Zarat. Hori egia da, ze irailean ja, dagoeneko polboroiak eta ikusi ditugu, eta egia da, ni bezala polboroi maitaleak eta jale amorratuak garentzako txoioa da, baina hortik turroiak eta... Aspertuta, Bai, txorionen jan izan ditugu, onartzen dugu, txorienen urrian polboroiak jan izan ditugu. Nina honetik ez bintzat, o bai? Alessanderrek eta ni janken itxulako ia gehiena, bai, hemen zeuden, Alberto Beolan esaten du, bai. Izan dira jaione. Ez dituzu jan, ez dizulako nahi izaneko. Ez dituzu ikusi benetan. Oain esaten nahi zela igual, bai. Bai, agian. Vale. Listo, Berreun eta beste azkenengoa, neurtingu tala ere, Vale, hori da almendrakin. Almendra birrindu. Egizan, etxen birrintzea erresa da, olako robotak gaur egun kit bat edo ez, irabia gaiu bat erostikoan kit osoak etortzile, eta setxun indatxik, bestela, erosi dezakezue birrindutako, baina prezioa ere irukoiztu egiten da, orduan. Bai, eta ez da kostatzen ezer. Orduan aukei izango zen polboroia, ez? Mantekaua barik. Badakizu, jende, zuek baldak izkizu ez berdintasun dagoen polboroia eta mantekaduan artean. Tik-tak. Hor, txoriene abildua itv.eus, idatzi eta kontatu. Eta zu kontatuko bazen igo? Baina ez dut erantzu baino lehena. Zurekin azkarra jakingo dugu. Berez, polboroia mantekauan, esan dugun, mantekautik ateratzen den barietate bada izango da, ez? Polboroiak, mantekauak, almendra irina eraman aldu ero ez, ero almendra gainean txikituta eraman aldu ero ez, baina polboroiak beti nahi eta nahi ez almendra eraman behar du. Polboroiak bai eraman behar du beti almendra. Eta irina txigortuta juten da, mantekauan. Beti txigortuta jun behar da, mantekauan. Polboroian ez duzetan. Eta, gero, egia esan, nik emango zeniate polboroi bat eta mantekau bat, nik neuk, ez dakit jakingo nukeen ezberdintzen. Zugai izango ziren, ezberdintzeko batero beste? Eta bera gustatzen zaizkitela, Baina... Nik egia da, nik sekula mantekaua, beti mantekaua eta entzun da, eta errezeta hemen ingen duenean, orduan, ikusten zuen nundi datorren, eta gehien bat ikusita, zemat gantz erabiltzen dan, erabiltzen duen, eta txerrigantza badauka bere usaia. Baina, mantekauak bere usai berezia ere badauka. Azkenean zan, irina, txerrigantza, azukrea, eta kukasortan erabile duen limoia. Zaporea emateko zerbait. Guke limoia zala erabile duen, eta zaporea zaukan limoia. Limoia. Oso osoa. Baina, azkenean,
gehieno badakizu Andaluzitik datorrela, hor Estepa eta Tordesillas die famatunak. Eta hor, esaten omen da, hau izan zala urte batean, txerri, hori, 16. mendean, txerri pila bat, eta usta ona ontzala sekaletan da, eta irteera bat eman nahi, eta postre hau asmatu omen zutela, hortik, historia hortik batea ongo dira, baina batek hori esaten duela, eta hortik asmatu omen zala. Baina, famatuenak eta hor beraldeko horkoa dira, eta sasoi honetarako ibiliko diet topera lanen segiesan jaten dira, Eta jateko teknika, ez dakit dakizuen nola, ni behintzat, niri holen egutzi zaten, hartu, zapaldu, pop! Holan, zapaldu ondo, sakatu, gogorra eratzea, bestela dan apurtu ikenda, eta eroia bai. Kafezinakin, kafetxo batekin, mokadua, kafia. Utza, azukre bai. Mokadua, kafia. Zeuna. Erra. Bai. Eta gero zaporetakoak ez, betiko klasikoak igual kanela, limoia, edo idie, baino... Bai, gaur egun ja hainbat daude, ez? Horre, zein gehiago daude, limoia, kanela eta... Koko, txokolatezkoa, limoizkoa, mordoa daude zigor, esango nizkizuk, Bani beti berdinetara juten ez. Sesamozkoa... Ni kanela beti gustatu izan zait. Limoia klasiko handi bat. Eta ez dakit, zein da gehiago. Osa, kokonatan ez ditu dugu zinez. Egitan? Hoxe bai, ez ditu, baiezkoa, baiez. Alese garri jate ito. Horrez ikasurik. Baina, ber, gaur egun egia esan daneti daude. Eta zaporek gusto guztitara. Eta, hemen inguruan ere, gozotegiak eta egiten dituztela, Eta hainbat hor badaukagu gure auzoan, horako okindegi bat, eta sasoi hondan ja idira mantekauak egiten beraien. Okindegi gozotegi, dena egiten dute. Bertako, bada, egia esan, gero eta olako obradore gutxeo daude, jaionet, dena bertan egiten diren okindegi gozotegiak. Egia da, okindegia da, gozotegia, baina bia batera dienak gutxi daude, Eta gozotegik ere, zenbat eta zenbat, olako izaten dute obradore o lantokia handi bat, eta bertara gero eramaten dituztena, baina bertan, daude hainbeste. Eta zuk adibidez, turroi bat, obradorekoa, okindegikoa, gozotegikoa, bertan indakoa, edo bestelakoa naio? Ezberdintasun handi oten da? Nik uste dut gaur egon badaude olako gozogile artisau batzuk, eta horra ari diela, hor bai daudela, zenbat zaporetako turria daude. Gaina urtero, badaude batzuk urtero bat ero bi berriak atatzen dituzten. Badaude betiko klasikoak, inoiz faiatzen ez dutena, biguna, txokolatezkoa, baina gero, badaukasun mandarinazkoa, zapore... Arroz esnea. Intxaurra eta esnea gaina. Intxaur saltzana. Baita? Intxaur saltzane turroia badao. Gaztana. Izan ziren Bizkarrakoak hemen txorienen. Aione goratzen zara? Bai. Oiek, Urkiolako Bizkarra jatetxean dauna, hartzaia direta, beraien gazte egiten dute, eta familikoa dire Bizkarrakoekin. Eta izuten, daukate turroi bat, gaztana. Egie, bai, gogoan. Bi urtero izan ziren txorienen, eta, erakutzi Eduardo eta erakutzi zigun da. Bai. Goxua. Segundo txiki bat. Venga. Hemen, urrek birrindu ditu. Gehitu diogu, kakaoa gutxi gora bera hor rosagaietan ikusiko duzu egramotan, bestela aldeak, oiara bete, Hola esaten den, alen esaten zen mukurun, bakizo? Mukurun? Hau, mukurun da, bai. Goiara mukurun, hori da. Honek eskatzen duena da, esperientzitik gurin geixo. Hor 100 gramo ikusiko duzu, baina 110 lasai bota. Hartzen ditu. Kasu hontan adibidez hemenez, hemen honek ustez geixo eskatuko lituzkela, hemen 200 zijoazten o 200 piko zijoazten. 200. Danetan 200, exacto. 200 bat egon alizan da batean. Vale. Horrek gurin geixo eskatzen du. Azken finen batzutan irinezen bat txigortu den, edo irinen hola da hon ikusiko duzu. Honekin barra daukena da gehiago kompaktatu, nahiko aske dago ikusten. Gehiago. Horri, ez dakit, ez jakintasunetik, beste koipe bat gehituko nio? Adibidez? Baina ez nahi hori pentsatzen nahi nintzen, vegano aldera botatzera vegetalak, baina vegetalakin gero gogortez izango gingo, ez? Osa, nahi dut esan,
gurinak daukana da, osten danean... Baina ez da gurina, hau margarina. Bueno, margarina bebai. Osea, beroa da honen urtuta da gehatzen da, eta oskailu sartzen danean gogortu iten da. Zer egongo da jentia pentsatzen, kilore olia botatzen badiozu ez, gero ez zion gorputza emango. Nere ustez ez, honek aina trinkotu inbarra dauke azken finean. Horrati, trinkotzeko koko olioa. Hor daukegu, ere ikusiko dugu, nahi baduzu etxen probatu zerotik hasita. Ikasi nola egiten den etxeko margarina, eta horretatik nik egi esan behar badizuet, ez diot hori gehitu ze zaporea asko ezberdintzen da. Ohituta gaude, gure aho zapaia ohituta da, margarina, esan genezake merkatukora, eta etxen indakoa beste gauze bada. Nahi duzu olain, inlasai, hori bai trinkotuko dela, hori gehien trinkotuko da. Bai. Hau baino gehiago. Eta hor, lehen Jaionek esan duena, kontutan izan behar duzue, bueno, egin aldituzue, koko zaporetakakoak esan duzu, ez? Mantekauak, ero polboroiak, koko hau usainduna erabilita, holako olioak, bitu, orduan koko, bitu, holan aterako zen, seguro. En fin, bueno, gabonetara bueltatuz Jaionek, zu zer zara, ja, hor dauzkagu, eta hor bi botatako jendea dago, gamona datozen. Ja, opariak prestatzen hasten dana, ja, erosketak ez, badago goin, arraia, bueno, presioz, hobeto egongo da, hemendik, aste batzuk barru baino, eta ja, erosketa jende hasten da arraia erosten, izuz gaioan gordetzen, kroketak egiten, da gero gordetzen, opariak egiten, hoietakoa, azken momentuan dena egiten duen egiteko. Nik uste bizitzan fasekagoa zela. Izan maiz aurrez lanak hartu izan dituna, eta goen bertan lasaigo, malgugo, bueno, ez dare bezperan. Bezperatak, nik uste ez dakit. Erotzekoa da. Ez. Bezperan ez. Baina bilabetelena hori ez, erdi puntu bat beharko luke. Eta honako esaten dena apainketakin eder, itxoin abendura arte sartu arte behintzat. Ez, ozer? Duela aste batzuk goin egon zan horren bitu, apainketan inguruan, horre... Laudioko eskolan ero uste dute olako, bueno, gurasoen eta eskolan artean, ze eskolako, irakasleak eta batu ziren, laikoa zanez eskola esan zuten, bueno, jaiotza ez zutela jarriko. Eta hor guraso elkartetik, uste hor polemika pixat egon ziela, eta ez da, azkenean nola geratu zen, baina guraso elkartetik esaten zen, bai ez, beraiek uste zutela jaiotza jarri bazala, nahiz eta laiko izan, ze gure gabonetako abesti, hainbat eta hainbat abesti, bueno, erlijioarekin zerikusia daukate, eta ala ere abesten ditugula. Ez? Eta, urtik egon zen, zerbait jatea zen. Bueno, nire ze azken moment, janarekin egia da, badaude gauza batzuk, oine pixkanaka, noizian behin denbora daukadanean, olako horeen bat, kroketana ero ingot, bexamelen bat, eta hori egiten ditu dana, guk etxian bola daukago, ama artista da bolak egiten, nik banzak egiten ditut, amari edaman, berak bolak egiten ditu, gero, ogi berrindutik eta pasa, eta izoz gaiuan gordetzen juten da, eta aurki ja barraskilloak erosten hasi, eta prestatzen hasi beharko niz. Bai, bai. Oire zuen lana izatea, bai. Hemen, intxaurren onako erroskoa edo onako polboroi hau itxeko, ingo deuna da, hemen daukegun moskatela, 1 mililitro ditu, jarriko deu murrizten ziropakin. Eta lehen zan duzu, agian horri gero azukre gehiago. Bai, momentutxo baten horri gehitu ditarten margarina gehiago, honi gehituko diot azukrea. Lehenengo igual probatu ingoet, nola galdetzen da, baina, bueno. Eta laran ja olako xisterka edo azala, 2. Bale. Bai, eta utziko deu murrizten, 12 minutu edo baldin eta zezu bizi jartzen deu. Zer trinkoa, estia moduan erogatuko zeigo ere? Estia. Hau, bai? Hau da. Hala. Hau da lortuko deuna. Zuk esan bezala esti bat oso usaile errazta. Laranja. Laranja hartzen zen. Babikan, orduan, ikusi duzu. Hau da, gutxi gora bera, pasa mesedez. Bale, hau, pasatuko da. Bai, hoi da ikusteko gure Bale, nahi bat zutziko iztu duruzten badezta? Bai, gero, etxen, bai, igeio iteko. Orduan, gure azkeneko orearekin joango gea. Eta, ez dakit, maili beletxenen izango den edo. Bai, izartzeko izango da. Bale, hemen, egizan, honako robota hauekin, bere alakoan iten die, birrintzeie. Tu bak izun nola iten gendu oin intxarrak birrindu ituzula gure etxean.
intxaur saltzaiteko nola iten zan lehen? Motraien edo? Ai, ama. Bai, arrabola moduan, botila bat hartzen zan, eta botilakin, eta egia zan, Bai, emaitzan txekoa da, hartzen zen duen, da, bai, birrindu iten zen duen, eta koipea atatzen zenion pila hori, bai. Eta iten genduna zan, hori, labeko paper gainean, eta honekin birrintzen gendun, da, bueno, ba, hori, bueno, kanpinan egin eizea ondana, eta pizza bat egitea otutzen zaiona, eta nahi du olako lusatu zerbaitekin, ba, botila bat hortarako oso ondo dago. Eta sartailean be bikain geratzen da. Bai, barkatu moztea, baina bakizu zer gelditzen zaione oso ongi honako errosko honi? Sesamoazik. Bapaten horra harrapatzea kurruskari txiki bat. Eta gaina sesamo zaporekin. Bai. Hor, barrura, gurina, barrura. Honek gero jaione, denbora, nahi dut esan, oin jendia azten badago ekiten, honek irauten dute denbora lexente, ez? Egitzen baina, polboroia bada gauza bat, normalean ikuste dut, daukan azukre guztiarekin eta arrautzarik ez diogu bota hemen. Ez diogu lan, bueno, margarina hori izango zuen, baina hori honek oskailuan. Alperrik aizazi hor, hau gaurti biharre ez da pasako. Dena bukatuko ja. Ez eman buelta gehiago. Oído cocina. Bueno, beida, berdin. Hau dena landuko deu. Azukre botako diogu koiaratxo bat edo azukre hautsa, etxoin. Segundua, zure... Hori bizigorren teknika? Pixkat. Vale. Eta honi, gehituko diogu margarina gehiago, margarina, hori da. Eta bere alagea, eta ikusiko duzuen nola lantzen den, nola iten zaio nolako zilindro forma bat, eta bueno, jarraieko pausuk azkarra dila eta oso erresa dila. Utzi 2 segundu mesedez. Bueno, momentu txiki honetan lanak erdi aurreratu ditu. Hasteko, bueno, ikusiko duzu, helburua hau da, honako esandako olako errulo edo olako zilindro bat. Tutu, zer gehiago esan da dugu? Txuixoa. Olkia. Rosakin gaina. Bueno, jarraian, forma mamartzaio. Eta egiesan plastiko honekin, plastiko filmakin lotuko deuna da dena kompaktatzea. Barrun airerik edo ez gelditzea, arrakalarik ez gelditzea, Beraz. Gozokik imar ditu. Bueno, gero, imar ditu 2.0 papelatan. Oso bai, ez? Ez tipikoa, ez? Papelean nola bilduta, jotea polboroia, gero, ez? Beti biltzen dior. Zigorra bai olkia. Kolorea bai horrela. Bueno, jaione, atzo ingendun benazkeko programa. Bai. Genizun esan, badaukate, Kanarietan daukate terorreko odolkia. Teror da, hango herri bat, oso polita, barne aldean. Eta hemen benazkaen daukate odolki bat baita, haren bezalakoa eta da, gozoa, dultzea. Kanela botatzen diote, pinazie botatzen dizkiote, eta nik probatu nenean horre garategia daukan jatetxe hortan, burura etorri zaitzen lehenkoa da hori, terorreko odolki hori. Eta berdina da, eta odolki bat gozoa. Bai. Ikusi, 3 bertsioak hemen, eta bigunak. Ozkaiura eta esan dakoa, pare bat ordu. Zer lortzeko? Hau. Hemen, ja kompaktoa da hau. Hau da, intxaurrena, bueno, kakao eta urrena, eta bestea almendra eta kanelana. Eta jarraian esan bezala, lanak errezingo ditu, moztuko ditu lako medaioi batzuk, labean sartzeko, eta dagozkion 15 minututxoak emateko. Eta... Labea esan duzu 180 gira, ez? 180 goitik eta behitik, eta esan dakoa, 15 bat minutu. Egi esan, nik uste aurretik ez bagen utxigortu irine, agian denbora gehiago ere beharko zula. Azken finen gordine edo, ez? Nik hartzeioten tankera hori da, egi esan, bai morenitoak edo beltzarantxoak itekoan, edo beste puntxu bat emateio eta azkartu ere bai, gero jarraieko behar duen hori. Baina, eta ero, gure polboroi hauek demonizatuak egongo dira baita ere, edo, bueno, ja, margarinakin eitera eta hori, ja, bueno, baina ala ere azukarra eta bota diogu. Nik ez dakitze kulpe daukien hauek zergatik egizan, nezbinka janka, janda, hau da, ez hasi iraien,
sasoia daude jaionez. Badakizu, hor egoten die, ez? Temporada, oin, aguakatia oso ona da, oin modan daudelako gauza, ez? Kinoa, txia, eta ez da izer. Eta arrai urdina, gaur egun, modan dago arrai urdina. Baina garai batean arrai urdina ere esate zuten, koipe pila badauka, txarra da, arrautzak, lehengunean arrautzetaz hitz egiten hon ginen, jaione. Eta arrautzak demonizatuta izatetik ere, gaur egun ja, ez? Usten digute jaten, geixo. Usten digute, neurria, jaione, beti esaten dugun hemen, neurria. Azkenean, polboroi hauek, osasuntxoek izan da ere, ezin gara ibili egunero polboroia jaten, olako lau jaten. Ordari uste dut dela, kontu dela, neurria. Eta esan dakoa, noiz behinka. Eta lehen esan duena jaionek. Etxean egiteko aukera baldin baukau, guke hartutako osagaiekin eta guke egin da dena, begibiztan asko sobeto. Bai. Bintzat, zer bota digun jakingo du. Eta beste gerozten baituzue hartu ohitura hori, ez dala txarra ere, irakurri dena. Bai, osagaiak. Osagaiak, bezez, ohitura hartu, edo zein den da, hartu zerbait berri hartzen duzunean, irakurri osagaiak. Eta hor ez dakizunentzako, osagaiak zerrenda bat agertzen danean, lehenengo agertzen dana, hori da gehien daukana. Bigarren gehien daukana, hirugarrena, eta holan, gutxien daukanea. Eta zenbat gauza dauzkago, lehenengoa ez da izan, eta bigarrena azukrea, eta hortik aurkitzen ditugu, fruita azukuak eta daudenak, eta, hartu eta ikusten duzu lareina, 100%. Ura eta azukrea, eta orduan, zenbat kostatzen da, etxian, lareina azuku bat ikia, batez, ez? Ez zer. En fin, labea ze temperaturan? 180. Goitita baitik. 15 minutu. Eta 15 minutu ez baino, segundutxo bat gure gonbidatu hemen txata. Hortzik ustet? Bai, ontsi sartu horko, ez? Venga, Maie! Lehenengo, Maie, Atxaldeon. Atxaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Zer, gaur hauek gogotik jango, eta errudun senditu gabe. Bai. Hoxe baietz, hemen bida, Maie, telefono zitzein genunen bezala, aukeran arten, hiru oinarri hartuta. Intxaurrek, almendrak eta aurrek. Eta 15 minutu barrura. Hemen, ezpada, etxen animatzen bazate olako polboroiak ikia. Egi esan ozkaiun denbora gehiagi eukiz gero, gehiagi gortzen die eta apurtu itxei. Guri ikusi izanen diguzue aurrez, nola pixkat alde iten ziguten. Olakotan eskun berotasunekin estutu eta landu. Eta hoi, zulo aitekoan pazientzi pixkat eta barrura. Guri urkok eman digu ideia, ez da izu zagarra ipiotzak entzekua horrekin. Zuloa horrekin fenomeno itzen zen, baina ez dauka olako, asmatu, zer bilatea da, atea da. Baina, zuek etxen izango zu olako gailuen bat, hasi que asmatuko duzu. Ni hasiko naiz, honako gurina ez, gurinan bertsioa margarina dela, eta hau etxekoa egiten. Hortarako daukeu koko olioa, ekilore olioa, oliba olioa eta intxaur olio apur bat. Zu gaina nutrizionista za, bota bere onurak. Koko olioa asko erabilizan da, oso modan jarri da, eta beti esaten bezala ez erreza hain ona eta intxarra, baina koko olioak azkenen olio vegetal bat izan, baina grasa animalen ehundura daka, orduan balio digu postretako, eta oso erabilgarria da solidotasun hori emateko. Ekilore olioa oso sartua dago, baina nutrizionalki ez da gauzaik interesantena, batez ere saltzen dianak refinatuak dialako, oliba olioa da gure erregina, erabili beharko genukena danerako, eta intxaurrolia, omega 3 gukiko luke. Tutiple. Baina hori da, ekilore olioa zuk esan duzuna, saltzen dutena oso errefen. Baina jendeak probatuko baluke Virginia. Alucinatingo. Esango, ze usaia, zer da pipak. Azik. Kasu hontan hau itxeko bortitzek edo zakarregi gelditzen zaio zaporea. Oso fuertia. Eta onuran aldeetik intxaurren nahi duzuena, baino beti zaporea izugarri aldatzen dio. Orduan, egia esan hau errefinatutakoa da, findutakoa da, baina kasu hontan prezio alderai bateko, eta zapore hori ere geisteko, bestea baino bexego izangoa, ez? Alako fama txarra dauke margarinak? Bai, orokorran beti, animali jatorriko produktuak kontsumitzeitun jendeantzako, bietako bat kontsumitu behar badu hobeto. Gurina kontsumitzea batez ere, prozesamentu gutxio jasandulako.
entzun, Gurina hobe aukeran. Hori vegana bat esaten digu, Bai, baina, zuk esan duzu, zer saltzen diguten, ez? Bueno, gaurko errezeta etxean egiten baduzue, margarina hau egiten baduzue, ez daukazte ikusirik saltzen duenarekin. Ez, hidrogenatu gabea, olioak guk aukeratutakoak, besteak beste, palmarik ez, eta bar, eta bar. Hemen, jarri deuna da koko olioa urtutzen, zeren eta badakizu 20 gradu azpitik, solidoa dau, bueno, gero hortigora urtu iten da. Honi gehituko dioguna da, kasu hontan, oliba olioa, beroa ere hobekio jasaten dulako. Eta epeltzen utziko du. Behin epeltzen denen gehituko dizkiogu gainontzekoak. Hauek ere ez, berotasunekin oksidatzen doaz, beraz, hobe hau epeltzen uztea. Eta gero jarraian hasiko dizkigu eta hau joango da hozkailura. Nik hemen ingo izuetola ikusteko, dida baten. Baina, bueno, zuek itxoin etxen. Barrura. Barrura. Honize gehituko diogu nahi baduzue gatza. Eta hemen ere puntazo izan daiteke nahi duzuena kurkuma pixkat, edo nahi duzuena baldin eta honako gitxi gortun jateko ez baldin bada eta gosaltzeko ez baldin bada, baina demagun nahi duzuela arrai bat edi edo batzutan izaten da baratxuri pixkatekin, edo bueno, nahi duzuena. Eta hau, hozkailura esan bezala. Hozkailun dauketen ekarrikoet eta ingoet agaskakin arrotu. Eta niko egin bitartzen zuek lasai, zuenakinekin. Bai, bitu, nik hor galdera modu dauka gain zutzeko bai. Gaur, bueno, hemen mantekaduak egin ditu, eta mantekadua jaten ditugunen ez beti erruduntasun kulpa eroi sentitzen du. Eta janaria eta erruduntasun kulpa horiek eskutik juten dira, ez? Batzutan, askotan. Beti, esango nuke, gure gizartean behintzat edo gure kulturan behintzat, bai. Osa, zer gaitik, hori izati da? Bueno, nik usteet beldurra handiena dela gizentzeari edo loditzeari. Eta horrek dakarrela errua, ez? Bai, oso hain moralki askoz gorago da osasuntxu egotea. Bai. Eta orduan modan jarri da real foodin mugimenduakin besteak beste, eta orduan hori jaten badezu gutxi egozea, eta osasuntxu hori zalantzan jartzen da. Orduan... Eta ze gogorra da hori, holan bizitza holan gora, ez hartuta, tentazio dauka hau jango nuke, baina gero bakit buruei ematen ibiliko naizela, hausatik egin dut, zeratik, badago remediorik horren kontra, tiro leitea, erratzia, gehiago, ez? Ja, baina hori arriskutxo izan leike. Zeba? Azkenen ekintza konpentsatorio bat dalako. Osea, kirolaite badezu jandezun kulpa hori kentzeko, etzea osasuntxuki den, nahi. Osa, kirolaite badezu gustatzen zaizulako eta ondo egiten dizulako bai fizikoki eta bai mentalki zoragarri. Ino zure kirolaiteko helburua bada, bezperan jandako gehiegikeria horiek erretzea, ja hori ez da kondukta osasuntxu bat. Claro, hor ja zaude zerbait egiten derrigorra, ez da... Kulpa batetik eta beldur batetik abiatutako ekintza bada. Bai, eta hori azkenean luzera, ezin du ondo bukatu horrek. Ez. Orduan zer da, dana neurria. Neurria, ez? Bai. Eta, bueno, eta ikastea jaten, eta jakitea zer jan aldugun, eta, bueno, jakitea, honek ez da izen, pekatu bat esan dezago, txokolate, palmera txokolatezkoa, bueno, pusketa bat jango. Ero egun batzutako erostea, ez? Oso atena, eske nik bat osorik janin behar dut. Eske baina zita? Bai, hori da, palmera bat. Eta besterik gabe onartzea eta gozatzea? Hori oso ona, bai. Hori litzake aukera egokiena, bai, baino asko kostatzen da. Baina egia da baita ere ez, azkenean debekatutako osagaiak edo debekatutako elikagaiak, baina benetan gure gorputzakin konektatutango bagina, baina konektatuta benetan eta entzungo bagenio, gure gorputzak egunerokotasunan ez ezkigolako gauzak eskatuko. Ze gure gorputzak ez du hori behar. Industriak oso ondo montatu du, elikagai horiek sortu ditu eta oso palatableak dira, oso sabore handikoak dira, gantz eta azukre kombinaketagatik besteak beste, orduan gure garunarentzako kriston estimuloa da, baina benetan konektatutango bagina gure gorputzakin ez litzake egunerokotasunen eskatuko liguken zerbait. Eta, bueno, Txon, jaion ez zimaz hor? Bera, hau da gutxi gora bera lortuko duena, baina honek bigarren arrotzea emango diot, bai? Hau da, ikusi duzu nola sartu deun likidoa, olio nasketa hori likidoan sartu da, eta ordu terdi edo mantenduko du bertan. Ordu terdiren ondoren, agaskak sartu, arrotu, 3-4 minutuz berriz hozkailura. Eta hauen bigarrena da, bi arrotze behar ditu. Hau bigarrena izango da, eta dagokion ontzin sartuko dugu, kasu honetan kristalezko ontzi baten. Eta gero da, kontsumitzeko behar denerako gutxi. Atzoin da daukegu bat, hori ekarriko du, eta dastatu ingo du, bai?
Bai? Venga. Vale. Bueno, hain bitu, lehen Gabonak egon gara aipatzen da. Gabona datozen hontan, Gabonetan osasuntxu jatea badu. Zeia da horre, Gabonetan baduk gure disko gorrean, ero gure Gabonetako menuetan, igual jaki batzuk ez direnak egokinak. Ez, egia da, Gabonetako otorduak askotan ez diala beste otordu batzuk bezain nutritiboak, ez? Nahi zai gustatzen elikagaiak on eta txar gisa klasifikatzea, orduan esan zagun ez diala nutritiboak. Baina osasuntxua da Gabonetan taperrakin jutea otordu guztitara osasuntxu jateko? Claro, ez? Ze hor sartzen da puntu soziala eta familiarrak. Buruan dako, ez dakit. Hori da. Orduan azkenen hor ere restrikzioa da, orduan, bueno, onartu behar dugu Gabonetan ez degula jango, demagun martxoan bezala. Bai. Ez da erresa, baina onartu behar dugu, diala familia otordu. Momentu zerbait puntuala dala eta onartu. Hori da. Bota. Ni galdera badauket, ezaket honekin oso lotuta da joan, baina zerrin familin zuk elikadura ezberdin bat baldin badara mazu, edo dietaren bat eta justifikatu beharra, epaitua sentitu eta atz guztiak zure ganant sentitu. Zerrin, nola kudeatu hori? Azteko nik uste oso argi euki behar dezula zu zergatik aizean hori egiten, eta benetan nahi dezulako, eta nire kasuan veganismoakin ere gertatu zaitelako, familian eiztariak eonda eta barrez, orduan, zure erabakiakin koherente izan bertzea eta argi euki behar dezu zeatik aizean iten. Eta gero, depende zenbat inporta zaizun pertsona hori. Eske batzukin ez du merezi diskutitzen azte. Orduan, batzutan, eske ez du, hori, itezu bai, eta listo. Normaltasun guztian hartu behar dara, familian ere bai, ez? Guk oin hilo badaukat, vegetariana dela, arrebak bai, glutenai intolerantzia daukat, eta orduan nik badakit Gabonetan menua egiten dudanean, badakit kroketak inbaritu dela, glutenik gabe. Gero mailindako, bai egongo da denetik, baina mailindako beha ingo dudala, mailindako, eta nik egiten dudanean zerra, menestra bat ingo dut ez da izan, baina dena jan aldu gula. Orduan ja maili besta izentituko bera bakarri beretzako prestatu dela zerra, baizik, eta egiten duzula zerbait deno jango dutela, baina maili ere jan aldu dela. Da, nik uste dut hori, etxian normantasunean hartu. Inklusiboa izatea, baina, beste hori ez. Gero, depende zure egoera zein dan, ez? Baina, indezakezula, zutzea diferente jaten duna, eraman zerbaitzuk. Baita. Eta denentzako. Hori da, eta probatu dezatela. Eta eta seguru, eraman dakizun zerbait, izango dela triunfo bat. Hori da. Ola, ondo ateatzaizun plateren bat, eta demostratu ez, zuk jaten dezunera ez dela aspergarria edo ez dela... Jopelas, hemen izan zen hor, ez dakit ezagutzen duzun Guki Tolosan. Bai. Beraiek etorri ziren veganoak eta eta esan zuen, frito y horneado éxito asegurado. Eta hala da, baina berriz ere dator demonizatzea erruduntasuna, olako frijitu hauek. Bai. Ez da erresa. Ez da erresa. Humorekin hartu behar da. Ikusi. Wow. Hau da, testura, baina honek gehiago solidatu behar du, oainatako dugu bestea. Bueno, eta badao, ikusi, kilo erdikin. Jolin. Hau badaukeu. Hori da, uste zuenan esne gaina zana gure... Alexek atza sartu jola eta esan dula, bai. Eta errudun sentitu da, ero ez? Bueno, Gabonak eta gero oiko izaten da baita dietak eta itiatazuk, hor nabarituko zuru, ez? Badaude urtean zehar momentu puntual batzuk, ez? Esaten, oporrak uda bukatu da, venga, dieta, Gabonak, dieta. Oik, zer? Ez du zentzu askorik, ez? Ez dauka zentzurik. Ze horrek eramaten du askotan, gero Gabonetan edo oporretan, erderaz esaten dan de perdidos al río hori. Esatez, Gabonek dieta. Ja, Gabonak dian, eta gero zain dingo nahi zenez, venga. Gero dieta ingotenez, venga. Egunero turroia eta egunero tableta bat, claro, urritik dauzkau turroiak supermerkatuta. Iraia. Orduan, claro, hasiko geha, eta oain hastian bat, eta gero hastian bi, eta orduan, claro, hori ere ez da dena edo ez errez, ez da txuria edo beltza, neurri hartu bartzaio, eta azkenen zure gorputzak ere ez du nahi egunero turroia jaten ibiliz, ez dio ondo egiten. Orduan da horeka hori topatzea, bakit ez dela erresa, baina, onartzea otordu batzuk, baina, etxean zaudenean zergatik ez duzu jango beti bezala edo ez, baina, horeka hori topatzea garrantzitsu erutzait eta jendeak askotan daka hori, ikuspegi dikotomik hori, dena edo ez errez, eta grisak daude. Ez errez hortan sartzen die, onako egu berri ondoren izateienak detox eta denak likidoekin eta ia solidorik ez ere, bai, ez orduan hor argi. Eta beti, profesional baten eskutan jarrita, ez? Gaur egun egia da, interneten eta zenbat
sasi dieta dauden eta kontuzile behar da. Bai, informazio gehiagi dago, eta askotan, lehentzan informazio gutxi eta oain sobreinformatuta gaude, eta askotan hor aukeratzea ez da erresa, baina bai. Eta bati balioena, beste bati agien ez da balio. Ze hori oikoa da, ez? Eta beti, profesionala izan arren, esate baizu, hau ona da mundu guztiantzako, ojo. Ja, vale. Hori... Ondo dago jakitea hori, Bai, zazkeren, pertsonalizatu inbar dezu. Eta gaur egun astakeri egiten diela, hortik. Ze jendea zu, gaur egun, ze gaina hori daukagu, ez? Eskerrik asko gaina. Argale egotea, osasuntxu egotea da, eta lodi egotea, gaixorik egotea. Hori buruan, hor daukagu hiltzatuta, eta gare batean nigoatzen ez, esaten zuten, ez? Hori bai, sasoian da, osasuntxu, eta normalean izaten da, haragitan daula mundo, normal. Karo, baina lehen bizi modua diferentea, zan lehen gizena zeudenak, zidan aberatxak, ze pobria zanak, egun osua fabrikan, egun osua batzan, egun osua behietartian. Eta gaur egun, ez da hori realidadia. Vale. Baina, bueno, argale gotia ez du esan nahi, osasuntxu da. Eta kontrakoa. Lodi goteak ere ez du esan nahi, osasunik ez dakanik. Neurria. Beti bezala. Mermela pixka gehiago botatzei bao. Ez. Kuenta gotatzen. Nik egana, uste magiazu, probatzia, holan, bakarrik. Txin-txin. Ala. Ona, berezia. Ez da, zaporean enuk esango margarina danek, ez? Baina, bueno, lehen esan. Bitu nien aiz edola tostada zalea margarinakin da. Oso kurioso dago. Txorien etxekoa da, Goxua da, benetan. Eta honek ematen digu urterdiako. Bai. Ze gaina, bueno, ez du aipatu, baina margarina hor pixkat demonizatu da hortan, osasuntxoa ero ona badaude, baina presioan be nabaritzen da, ez? Batetik bestera, bai. Bai, gaina gaur egun egia esan merkatuko olako, esan genezak enpresak edo markak aidie olako olio berezi batzuk kentzen, beste batzu sartzeko, adibidez koltzan aspaldin kendutazion, oain berri sartu de, egia esan saiatzen nahi die. Baina oaindik bide luzea ongo daiteko. Bai. Bueno, gure polboroiak inda daude. Bona. Oin horrek, horrek ospin marko du ezagin, no? Bai, eta roskoak hartu du itxure bat, kostazaigu zulotxoa ita. Egi esan behar da. Baina bitu. Eta horrekin gero Pamplona esatean egizu? Bai. Aizu mai izubak izo ni hor Tolosa inguru hortan bizin ezela eta hor badaukegu olako aldizkari bat, ataria. Eta bertan pasaden hilabete erdi aldera edo artikulu bat irakurri nun, zurea kasu hontan, eta bertan agertzen zenun, eguberritan pasadakiguken txarrena ez dela gizentzea, ez? Bai, hori zan pixkat artikuloan ondorio nagusia, ez? Azkenean, hori, dietak eta gero gabona bukatu, gabonetan, turroia jate deu, urrengo gunik egongo espalitz bezala, eta gero kejatze gara 4 kilotxo edo 5 kilotxo edo flotadore atea zaigula, ez dakizer. Eta, jolin, gertatu daiteke erokerrena, badaude drama asko zaundigok, ez? Egia da, gure gizartean oso drama handi bat dala gizentzea dolo ditzea, baina eski drama asko zaundigok daude, oso urrutia jun gabe, eta urrutia jun ezkioiak gehiago. Bai. Eta hain, datozen otordu maratu joietarako nola prestatu? Ze aldartekin eseri beharko ginetek maian eroin? Kontziente izan bar deu, gabonak, bakoitzak gabonak bere modura bizi ditu, ez? Gabonetan ere saldu digute irudi bat eta ez da denen errealitatea. Baino gabonetara, bazkaritara edo otordutara baldimagoaz, gozatzea. Inungo erruduntasun sentsazio hori gabe, eta bar. Hor, truko bat eman dezaketena da, jende asko kiten duna, nik bere garaian inun, eta zan, bazkaria dakat gaur etzego salduko, gero gehiago jateko. Ez da idea ona, azkenen iristezea gozea hundiakin, antxitatea hundiakin jatezu, oso azkar, kontu batzeanako tope zaude, postrea falta da, gero, eske postreantzako beti da hueko bat urdailean, eta gero hori, gero betekadak, eta tripako minak, eta... Egia da, ni bintzen gertatzen zain, nik normalen etxean afaldu, neko, esan dezagun, lasai, ez da, enzala ero zerbait, suabe, garbi iten duela, eta ez da astuna, harina, hori da. Eta, justo, kontrakoa, eta nik uste dut dala gehiago ez janduna gaiti, baiz ez, asko, azkenean, eta ni saiatzen, pixka honetatik, baina azkenean dira, 6 gauzetatik pixka bat. Claro. Eta pixka asko dira, azkenean. Eta hor,
beteka eta zuk esan duzuna, ez? Azkar jatean edo poliki jatean mauzun bai sentitzen naizela igual, betea, lehenago betetzen naiz. Sentsazio beteana heltze zaizu bigarren platerean. Claro. Bai, azkar jate baezu, asetasun sentsazio iritxidaneako jandezu 3 aldiz gehiago. Eta deskuidatzen za aldameneko ere, bai. Barkatu, hola egu berritan naizinena esaten eta ez, betekadak eta bar, gero hor bi hiru profiletako esan genezake gizarten edo sailkatuta nabaritzen ditutela. Alde batetik, berdintzaiena egu berritan esan genezake zopa bat eta oi asko erre batekin zoriontsu dienak. Besterik gabe, bueno, menu daukienak urtero, hola, 3-4 platera, eta hoikin ez dienak muitzen, eta 12, 13, 18 platerako otordu bat. Bihar batez basan egongo bezala, sartuta. Epaileik haundina gugea zenen. Bai, zuen etxean zema jate dituzte jaiona? Ez dakit bat, esan, 2 aurreneko gero bat, eta, egi esan bida, hori Ave Marie da, arrai eta aragion behar ondoren. Beti. Baina hoi da dogma bat. Ohitura bat, bai. Da honor? Gurean esaten aukeran. Bigarren aukeran izaten da. Lehenengoa bai, 3-4, baina, pikoteoa lan eta horregia da. Baina, azken urtetan nik uste dut jetxin garela. Lehen garai batean nik horitzapen daukat, amaman etxian da, lehen zegoen, ez da, maia junta tokirik etzeole esertzeko, dana janaria toki guztietan. Ta janaria eta hoendik zan, entranteak. Hori zarre, gero ja jaten hasi da, zan berotzeko. Eta hortan nik uste dut jetxi garela pixkat, ez? Bai, esan deten, azkenen ez da gabonak iritsita de perdidos al río, da, gozartzeko beste momentua, baino ez adila bihurtu urte osoan jangabeko hori jateko, ze azkenean urte osoan restringitu baldimazea, hor dago arazoa, ez? Ni zure baimenakin azukrea bota ingo jot, Bota bildurripe. Nola da, de perdidos al río? Hori da. Baina gero korrik egiten junan naiz, ez? Juntza izkezki baino gustatzen zaizulako, ez polbora iban jandezulako. Hori da. Nik beti esatu, gehien gustatzen zera bizitza honetan, da, jatia. Baina korrik egitea ere, bai, orduan, neurrian, ez? 3.000 kaloria erratzen baitugu, 3.000 sartu, ez? Erraza, matematika, ales. Ales egiten du, 6.000 sartu eta 3 erre. Orduan, ez da izki ondateatzen matematika. Egia zan paperena, Mariez Gurrena, oso profesionala. Ostra. Jak, eta guain ingo ditu dela. Elegante, oso. Eta mesedez, gaur ez zapaldu, gaur ez. Pamplona bai. Vale, etxo. Venga, hau batuko ditugu eta ontsi batoz. Dona, suitondoa, nahi tona. Hauxe. Hoizena zan? Arbendola. Nik intxaurrana, hau zan intxaurrana. Bale, nik ez berdin orduan. Beltza, nik. Klasikotik. Ba. A ver. Oso ona. Pamplona. Baina, betin barra, pila dartu, berda. Barra, saiatuko gea, 3 batea, hemen ez da trampaik, aldez aurretik. Txana gurtu. Bihar arte, bihar errezetan zigorren esku, mundiala izango da, ez galdu, badakizue. Hemen, txorienen, atxaldero eta eguerdiro. Venga, bat. Mai, 2. Pamplona! Pamplona! Hombre, date.